hasi dira eratustiak Bilbon, eta gehue Pozarren. Bai, kriston lujure, momentu honetan, hemen eoti, dauen girotaz, eta eguraldixa berdin du, animatu danok eta kalera. Bueno, ba, iauteriko pilukin gaude, urtebete pasada, eta olako denboraldia, hori, gogo handiz hartzen dugu. Pilu ba gustatzen zaigulako mozorrotzea, eta ba, Bilbaoko anpartzok, ba, kriston egitaraua prestatzen dugu. Animatu zaitezte, mozorrotu, eta Bilboko iauteritan parte hartu. Las comparsas y palmas.